heldu da Debagoienera eta temperaturek be hori erakusten da bie. Asteburu honetan 30 graduen langa nabarmen gainditu dugu eta datozen egunetarako antzeko temperaturak aurre ikusten die. Bero honi aurre itzeko 11 aukera daz eta gu kalera urten gare jendiak zer itzen dagoen ezagutzeko. Beroaldixa heldu jaku, temperatura altuak, zemuz gabitzeruten beroaldi hau? Ni geizki. Ez garri bat poitxuta, ezetasuna, berua, geizki. Pixka geizki, egisa esan da. Ederki, bai, ez dago arazorik. Beroa lehorragoa balitz, agian hobeto egongo litzateke, baina oraingoz ez da gehiagizkoa beroa niretzat. Pues seguramente sería mejor, pero de momento tampoco se han pasado. Etxe barruan eta, ni lanian nabil. Orduan kalian eta ikusten dozu moduan ez dabil inor. Zona tropikal batetik natorren ez nahiko normala egiten zaitu beroa, berari berriz uste dut ezetz. Ni estatu batuarra naiz, ohituta nago leku guztietan aire girotua egotera. Hemen ez gaude ohituta etxean aire girotua izatera. Zaila da zuretzat etxean aire giroturik gabe egotea? Bai, oso zaila ari zaite egiten. Ez dakit nola egiten duen hemengo jendeak. Ondo, momentuz ondo, baina gero eta bero gehiago etorriko da eta zaila izango da, hori eramatia. Zira batean ondo, baina gero ikusiko urrengo egunetan bero gehiago bidau eta ez dakigu. Oso gaizkeari naiz eramaten beroa eta batez ere jende nagusiarentzat da kaltegarria. Ospitalean esan digute kontu handia edukitzeko. Ni ere arrisku handiko pertsona naiz eta jasanezina da beroa, baina egia da kalera ateratzeko beharra dagoenean irten beharra dagoela. Oso ondo ez da bero gehiago egiten dut eta keizpan ebiliko da. Aurreko egunetan plaian egon gaz, baina gaur berandin jau eta piztinara goia zontxo momentu batean, eta Baino batekin refresketako? Bai, piztinak asko laguntza, berua ondo eramaten. Beroakien igual plaian, ondartzan beti freskua bitzen da. Beroa handia egiten ez duen momentuetan atera. Eguzkia jaisten denean, arratsalde aldean planen bat egiten dugu, bestela etxean fresko egoten gara. Bai, behintzat nirean bai. Txikixekin piztinara jun, ondartzara jun, etxia itxita aulki, berua ikeso hartzeko eta hori freskatu aldantokisetara. Keizpetan egon, ego bestela etxian. Honen etxian egotia, ez dela hemen kalian... Berotu ez da. Guardasola. Ume askok barre egiten dute aterkina dela esanez. Niretzat baliagarria da eguzkitik ere gordetzen nauelako. Derrigorrez atera behar dut. Hidratatzen saiatu behar gara eta gure buruarengatik egin behar dugu. Egun hauetan ezin da besterik egin. Beroa gelditzen zaizu. Eta aurretik datorrena oraindik gehiago. Temperatura altuagoak iragarri dituzte. Oso babestuta egon behar dugu. Goizian lana eta atzaldian deskantzau. Beste gutxi gehiago. Etxian geratzen zare? Bai, bestela kalian geizki. Freskotasuna mantentzen da etxien? Zeo, ez asko, baina intentatzen da. Orduan ontxe piztinara, apurra freskotzera, eta hori izango da hemendik aurrera temperatura honekin eukiko zuen plana? Bai. Beroaldiari aurre egiteko Debagoien ugari bainutoki eta igerilekuetara gerturatzen dira. Eta adibidez, Agorrosinekoak oraino egon dira asteburu guztian zehar. Heldu da, uda, Debagoienera zemuz abitzen duten denboraldixa, bero ondixin da bazte honetan, ez da? Bai, azte honetan kriston berua egin da, lehenengo gunetan eta kriston berua, azte guztiak kriston berua, eta eurixa itxeko desiatzen, ja. Zeran igartzen da piztinetan, ikusten dugu ez, goraino da ze piztinak, aste hau zelako etxea izan da? Aste hau bastante kaotikoa izan da. Aforu bat egon da pare bat egunetan, eta bastante kaos. Eta egun osoan zier dau jentia hemendik? Batez be lauterritatik seiretara izaten da pikua, goizian eta ondo.
nahikoa. Eta ze esango zinun dela, holan jentia gixen itzen dagoen euskixa hartu, bainetan ikusten dugu jende mordoa dagoela. Bueno, umiak batez be baina hau saltuakin eta gero nausixauak hor egoten dira eguzkixa hartzen eta bastante. Baina hori, geixen bat umiak hemen bainatzen eta saltuak itzen. Zabaldu zabienetik piztinak, holan egon die, edo zela izan da, goraka da, aste honetan, asteburuan jente gehiago? Nik ez dakit ondo. Aste honetan naiz egon aste guztia, baina egon itzen lehenengo gunetan eta bai egon zan. Hau baino jente gehiago egon deman. Aforua jarri dozue orduen zedoia. Gero ez da, apunta bitzen da zema jente etotzen da, eta behin beteta jentia kanpoen geratu da. Bai hori da, dia 187 pertsona, eta gero bai ikusten dugu jente gehiago dagoela edo, izten dugu kanpoko atia, ja kopia itxeko, eta 20 minutura joan dugu bozinia jendia urtetzeko. Eta kolan darena basartu, 187 raino. Eta urrengo, aste hau zelan ikusten dozu, berua jarraitu bidea, aurre ikusten dozu piztina be goraino egongo diela, ez? Bai. Hori lehen zan zuten, ja eurisa itxeko desiatzen, baina emoten da berua torrela. Bueno, lehioak itxi eta dana ilunare uki eta hola hemen. Ilunetan bizi gare askotan holan, Bai. Ventiladorerik edo badauketzu, ala? Bai. Badago, bai. Ezetasun handirik gabeko etxe batean bizi naiz eta egia esan nahiko erosoa da. Kalean baino asko hobeto egoten da eta etxean denbora dezente ematen dut. Eta noski, haizagailua ere badut. Gorputzean krema bota eta haizegailuaren aurrean jarri behar da. Hotza sentitzen da horrela, hori da teknika. Etxean iluntzen danian dana airea eta goizeko 8etan dana itxi. Segu kondikan ez osko ventiladorak, baina ikusitxa zelako beruak hasian izaten udak, igual plantatzen joan beharko aire akondizionauak eta jarriz, ez gare oitxuta bero honetara. Eremu historiko batean bizitzeagatik ezin dugu toldorik jarri etxean. Orduan, kortina batzuk ditugu kanpotik botata. Niretzat sakrifizio bat da. Herrian abisatu digute hainbat leku daudela eta bertan sar zaitezkeela atmosfera askoz ere hotzagoa izateko. Zabaldu goiz eta itxi. Atzaldia mantentzeko hotza etxean. Lehioak goizean ireki eta ostean itxi freskotasuna mantentzeko. Haizegailurik edo baduzu? Ez daukat horrelakorik. Beraz, gustora zaude bero honekin. Bai, ni ondo nago. Hombre, normalian gabaz zabaldu lehioak eta goizian, eta gero egunez itxi dana eta mantendu gola freskotan.